Yufi podcasta, Iban Garzia eta Maite Azpiazu. Yufi! Yufi! Amenga, bueltan berriro! Iepa kuadrilla, zemuztate, beste aste batez hemen txagaude. Gogun, aukela etortzeko berriza, ona benetan, goukin dagoen, baina kriston goukin. Bai, ze hastie, ni asteko egunik gustoko naizetea, ona tortze ganien, mai hontan, bi mikrofona hauekin, gustua baten ederki baten, hemen jarri eta bazuekin hitzekiaz. Bai. Reflexionatzea, gure arazo denak esplikau, desahogau, eta gertu sentitzen zaituztegu. Bai, bihotz, pospozi gainera zurekin noti da, eske maravilloso, Iban. Maravilloso. Ez tarri bizkete txikia dauket, baina bueno. Bai, gaur esan berda daukeu. Ya está. Hemen Neguko dauzkeula. turbulencias. Bai, hemen dauzkeu. Supositorios. Supositio batzuk ahotsantzat. Sartu berren atzetiken ahotik, Doble pensión. Bai. Doble pensión. Jendiek pentsatzeu perfektu egela, baina guke gure problema dauzkeu. Bai. Pixka kaixo, torria. Baina mozixuk. Yufi podcastak aurra zeitu berdu, Euskal Herrixei alaitasuna errepartitzen saiu berdeu, eta Mari Carmen Gu aurrea. Karnizeikueke nahi digu guri atxu. Así que hemen gaude, beste aste batez. Gaur ama, zerri buruz hitzein berdeu. Hori, etxe berdu familixen buruz, porque familixe da, niretzak munduko gauze onena. Importantena. Bai, importantena, garrantzitzuena esateana. Ze jendiek esateu, izguen munduko gauzi garrantzitsuna izaneke maitasuna, izaneke sexua, izaneke dirue, baita ere, salud. Bai, osasune. Hori da. Baina baita ere nire rankinien, bizitzako gauzi garrantzitsunetako rankinin niz jarriko nuke. Bai, familixe. Lehengo, Nike bai. ez. Zer, osasune? Osasune, bueno, vale, osasune bai, baina familixe espaldin makuzu, ganorazko osasune estropea ikia. Claro, cariño, baina salud, dinero y amor, zateana. Osasunik ez da helmaukezu. Salud, dinero, pero osasune pentsatzea badakuzula, sí o sí. Sí o sí. Baina salud, dinero y amorren ez da familixe sartzen. Bueno, vale, arrazoie, familixe, bueno, lehen osasune badakio ondo dukola, eukibertezula, sí o sí. Baina ezin dezu, zuk, ja gauz bat de por hecho eman. Ez, hori eixe da, baina lehen osasune. Ba, gero familixe. Gero lagunek. Eta gero lagunek, por ejemplo, negativa. A ver, realidadien lagunek, dirue. Sin más, diru izatea, bueno, salud, dinero y amor izatea la, izango dugu osasune familixe, eta gero, dirue. Jazta. Dirue, bueno, dirue tortzea, beste lare. Urren aitzen berdeu, diruen inguruen. Bai. Podcast baten. Ni dirue, bai, berdan bezala. Baina gaur diru ez. Tema normala. Gaur familia kontuen inguruen izketan inguriko gea. Bai, importantia da. Karo gu familia garra gea ama. Bai, gure familia izan da baiken ere, amanaten ere aiken ere oso, bai, bate otekuek, ez deuka ere otortzia patatekin plaire. Bai, ze gure familia izan behar dauket, bastante pekuliarrak bagela. Bai. Ze, gaur egun da askotan gazien hartin ikusteten tendentzi bat da. Eta hau amendikene baitaren mezu hau bidali nahi dixot Euskal Herrisei. Bai. Ze, igual gaztien hartin ez da oso ondo ikusike, igual igande atxalde baten, zure gurasuekin mosto bateratea juzi. Jolino, bai. Porque, igual zure lagundanak batea ertetzen bikertien, familixekin ez ertetzie, ja. En plan, familixekin ertetzie, askotan dago ikusike, ez ainondo gaztetasunen artien, eta ni beti gustatu izentzat, familixekin, ertetzien, igande atxalde baten, eta nire familixekin, relazio hon bat eukitzien. Bai, porque igandetan ote ginen, pizketitzeiken, azte bukaeran, ze moruz, o azte guztixen, ze problema euskutzu noez, disimulo, ez dakiz esan, pizketion, zeiala bakin iban. Problemak tampoco te cuento, baina ikusikia, arpeire behira hau, eta ikusi personen nola daun, ikusikia, ezatek zerre barrotiken, ze ikustezun kanpotik, Iban. Ikusikia. Baina hori, baina normalizau de jarrera hori, jarrerie. Kling, importanti, Ibantxi. Normal. Con fuerza hori, con fuerza. Ezin hitzen zurekin. Normalizau berdeu, familixekin eotie oso ondo daola. Lagunek eukitzie, perfecto. Lagunekin erten berda, juerga eta nahi zuten dena. Baina, haizu, jaixen, lagunekin erten da geho, larun bat gauien, igandien, familixekin eoti ere, niretzat oso importante iruditzezat, eta familixez jatien berda, eta baloratzen jakin berda. Así que, zuen onduen malimazau eta zuen gurasuekin, anaiarrebakin, esan ontxe bertan, edo bialimenzu bat, makiezakut, ze oso gutxi zate da. Bai, eta makina etxekin, azte bukaraten artetzi zinea, plaire, tortilla batetik jatea, kafesni hartzea, razaletan txokolatu txurrukin jatea, hori da, garrantzitsue oso importantie, familixe ondo juteko kamionin. Bai.
Eta gure kitxo. familixe da, posik. Bueno, pozik. Batzuten baita bestan ez. Gu barrixun, Gore estrak. zeozeatik karakterizatze baldin magea, Bulloso. bullosos. Bulloso, pero Iván, el roce hace el cariño. El cariño beti. El roce hace el cariño. Zein da gure familiko, Importante. bueno, gu familixen ez dakin antzat gea zuni, Bullosos. nik arreba badauke, Hori da. eta gero aita. Hori da. Osea, aita, hori da. bueno, pues, Bai, hori bi da, seme alaba. majue da nire gizona, oso majue. Idoke nire moza baino potentio. Taren diarrak iso itzeien, nire barrexun, Orduan, nire baino. zein da familiko eskandalosona. Hombre, bullosara ni naiz, berez. Yo soy la terremoto. El perejil de las salsas. Baina Naiz zu, ni. bakizu zekezun. Biarriztetiken. Perro ladrador, poco mordedor. Hori da. Naiz ni. Zuk itxezuna Bai. da, Kale, berotu ambientie. berotu ambientie. Berotu. Ez du diarrekitzen. Ez du inoiz diarrekitzen. Orduan, no destaka. Emate udala lasela, zaxe pertsona lasaxe. Eta zain ez ematen. Utzi. Ematen nerviosie. Esaldi bat utzi esaten Bai, osoik. bai. Emateu ez dula pikatzen ingurue. Pikatzaile. Beti beha dala la biktima. La biktima. Biktimani. Bai, biktimonio. beti zu biktimizea. Yo no, biktima. Biktima. Ez. Baina gero berez beha da, isil-isilik, azpitik, atzean arraka. Ez. Eta gero bestiegea, asko... Errebentau. Bomba! Bomba! Gero bestiogea, azkar asarratzegeanak, baina zuzea, la pikona. Anda, guapa. Yo soy la terremoto, el perejil de las Gexena, salsas. bullosona, etxetiken, zu, zea, sin duda. Ni Eta bullosona. gexena asarratzeana, Nire gizona. eta ni. Petraldu batzuten. Porque zure ondo uneoteko berda meritxo bat, zuek ez... Nik aita egizatutxo askotan azken liontan. Aita, Ez zurre. quieto parau. Aita, daukezu merito bat. Hori zizan berriz, porque se me escapa corriendo. Oye, dauke... Es gezurre, nire dauke meritu beharekin oteatik. Es porque yo soy la animadora. Bajo la animadora. Y el otro el animado. Eotea triste, eta nik ije piztu. Osea, que Baina batzuten, piztu izarruxa. askotan Ez, ez, geixegi. ez. Euneko gota labordu. Nere behikia deprimiu. Bueno, baina bat... Nekin postu. Vale. Hortxelako deu. Hori Bueno, eta alaxe da. azkeneko galderi, Zeinek eman dizu lan gaixo? Nagore, nere arrebak, eo nik. Nagore eta zua beti diferentik. Nagore izan da beti más triste. Te iban izan da beti alegre. Ikarri ditu bixe diferentik. Bat novemberku da zarokue, noskar zauren jaixotzi ere da pixket, eta hau agustun. Nik uste, horoskopek nahi du leharzen izateko posturie, Iban? Bueno, oin Nik uste baietz, horoskopuat gehi gara izketan, Baina, a ber, nagore da diferentie. zu badakizu hurrengo gonbidatu ez horoskopotakoe da? Bizte egin bedatue, uste da tela antxon telleria. Bueno, ba, oin, Maravilla. pauso emango show, celebritest atalai, eta gero gerokuek etorko ja. Hori da, antxon telleria. Aurrea, celebritest. Celebritest. Celebritest! Hola. Gaurko celebritia da gure antxon telleria. Tellerianeko antxon, ze muzea? Matísimo, salau. Jo, apa bikote, ondo, zuk ere bai? Osondo, kategoriko, aizu guapisimo zaude, esan berra dauket antxon, Da puntero da Bai. Ba, propio, esan didate gaur hemen elkarrizketa egiteko kontua, eta pasan naiz, bai. Incluso, esango izut, Parla. bai, badaukezula Euskal Herriko paiazo famatu baten tankerie, higien. Txiribiton! Txiribiton! Bai, en plan puntiti egora kaixotata. Txintxor peixetan adoke, txintxor peixetan dana. Txiribiton da gero porrotxen bigotea, eta, bueno, hori da, pixka bat. Bai, daukezu mezkla bat. Ze, igual zuk, bueno, azken aldi honetan humori eta izea asko iten antxon. Bueno, ongi etorri, Yufi podcastea, todo esto. Eskerrik asko. Eta, bueno, lehenko galdera nekingo, eta ber, zure familixe, desenteko elkartute altzaurete familixen. Tortilla baratekin plaire, eta, hola, desente elkartze zeate, daren hartu Bai, zeuek. Oso elkartuta honi izan geha, gero kontua da monologoekin hasi ditzen dirua irabazten, eta hor ja, azarretu geha. Azarroin altzeate. Bai, ba, patrimonioa, eta betikoa, azerre horien atzen beti, zima familia azerretu dian dirua batik, Jo, baiet, que peligro. Nik esango izu gauze bat, Que antxon. peligro. Ni 16 urte initun arte, nire amak pagi ematezin azte bukaeraro. Gero ja lanien hasi nintzen, eta hortik aurrea dirue nik ematexot behai. Eta, klaro. Bueno, kontua Ondo da. Ez, zorionez zentzu hortan, bueno, gaizki ez, baina, hola, aberaztasun arten ere ezkia bizizan. Horregatik oso famili, elkartua eta oso harreman sano daugau, zorionez. Eixe. Karo, zeoin tio zea osaba zea. Osa bi. Osa bi, bueno, bai, ja, osaba doble. Nola, bai, bigarna. Karri beraldu, Julenek. Karri du? Aiznakin, ostras. Aiznakin.
Pijami eta erralo dizuzun, pijami eta lehengo pijama horita. Erralo zizuzun. Egia esan, oparia egiten nahi zain fina, kaso, baina Julenek berak ere esan dit, aditutan behar dute, ja behar dutena gaukate, gehiago behar dute, gozaba bat jolasteko, eta gertuen godana, eta hori, afektiboki bai. Oso ondo. Bai, materialismo nada. Ez. Oso ondo. Zu txikitzen Antxon, nolako ezinen, ze grupotan sartzen zinen, gamberrismo grupo hortan, txintxo grupo hori, alternatibo grupo hortan? Bai, pixka bat, kobardetxo. Bai, Bai, gero denborarekin pixka bat nahi zorionez. Baina umetan gehiago, bai, esanekoa eta util ona. Bai, hori Puntoa gixe. ez, ona. Hortxe mugan. Eta beti, Bai. zurean nahi ibiltzen zan, zuri gobernatzen beti Julen, genera izpe beti nire gobernatzen ibiltzea, urte beten aldikin, Julen beti izan da Antxon. pixka eta ausartagoa eta hola biurrixeagoa Bai. Julen beti izan da. Oainaria indarrak parekatzen esan bezala, Bai, Bi umerekin biurrikeria egiteko denborarik ez dagoa, noski. Gero nien nahiz aurre hartzen pixka. bai, Claro, ze hor baitare, claro, Julen hasi zan gutarraken aurkezle bezala, telebistan bidie irikitzen, gero zu etorri zinen, gure kasan. Hor, euki izan ez dute inoizuek, anai arteko pike hori. Bai. Galdera hona. Pikea baino, beti, joera hori daugau, ez da, personok dena konparatzekoa, eta, gau, asko konparatu bai dute, eta hor, ikuste prozesua izan dela, azeran, gehien bat nik sufritu ez dela hoi, ni irratian hasi nintzen erako, Julen egia telebistan batzera matan urte batzuk, eta ni izan horra atzetik zetorrena, Hori da. eta entxufe hitza entzunun, urte betean bozeun aldiz. Ja, hori ez atarra, Zea morro mate horrek. Zea morro. Zea morro. Azeran amorrua, gero ya, ikastez Hori da. Hor txarra da, zuk ere ez dakizunen, hori egia dan edo ez. Ja. Igual bai. Entre comillas. Bai, baina Gero, denborarekin ikustezu, zuk ere hortarako balio dezula. hori da. Nere talentua ere bai. Karo. Gero, pizkanaka, gau, oan Julen aitatasuna eta Hori nahiko da. lan etxean da, ni hasi naiz bateko monologoa eta besteko Hori programa da. eta oan Julen ieterritza jo bueltan. Jode, anaia, Hori da. Eta tetenak Masea, izan lertu masea, azera mejor. Bai. Bai, baina baita zuk demoriekin jakin izan dezu, erakusten balixo dezula asunto hortako, eta ondo ikezula gaina. Joli. Porque askotan jendiotea entxufismo puntxo batekin, que no vale. Hori da. No vale. Eta hor zaudenatik. Baina zu ez, zu te hemos visto indarrakin. Bidea hobea, bidea pixkat atzetik aurrea egitea. Beti gora. Xoa, hasi, oliki, pixkanaka. Eta, Iban izan atzetik aurrea beti gora jun. Iban beti onda oso goian. Aziran momentutik. Ojo, ni satisio, cuidado con la altura, la caída es muy grande. Iban erdire, baja pa abajo. Bai, Iban egortan hankak lurretik ni baino gertu gauzka, edo burua, edo, txikigoa dela, ez da, ondo, Iban. Txikixe da. Zutan, Julenen artien ez da konparatzeatik, baina galdetzeatik, bai, kuriosidadie. Zeinek ligau izen du geixo? Hombre, diferente. Dik uste dut, Julenek igual pixka geixo ligatu dula. Bueno, zuk izan zunako nahi, porque... Esan bezala ni ere pixka atola hortan espabilatu nintzeneako, konturatzerako, dikotek idea bat da. Ondo, Baina Julenek igual euki ditu hor bestelako tarte batzuk, bikoteki deri gabe, tarte interesgarriak dianak. Gero tarte horiek aprobetxatzen jakin behar da, baita. Hori da. Tartek eta... Julenek pizkat gehiago, esango nuke. Bueno, Leno, oina, berra, mendiken aurrea, ojo, cuidado. Iban, baina nik nahi izan ez delako. Hombre. Zein zan da, mutil neska batekin ligatzea lortu duzun modurik surrealistina. Zote enkantati. Surrealistena. Hori, galdera hori zuretzako moruko da. A ver. Vale, surrealista... Nortzan ikusitata, hau izan zen, txarangarekin fumuinen jotzea, Guadalajara, Espainian Guadalajaran, herritxo batea, eta zan koronel baten alaba. Bai? Armadan eta zebilen tipo baten alaba, bueno. Cuidao.
Ez, baita ez, alaba. Baina beti dago lotura txikio, izan, bueno, konversazio batzuk ekidin, Hori eta da. bar, esan. Baina eso te ponía eo te antiponía. Hombre, nahi Espainia... Ojo, ojo, Bai, cuidado. zakizu, gaizki dagoen hori egitea, bihurrikeria, gaiztakeria, Espainia pixkat hori da, baita. Bai, ez da. Bauka. Bai, pitxirri jardezat jo. Pixka bai, Bai. pixka bai. Neiro, bai. Hori da. Sí, Bai, Gero buelta bai. Euskal Herri da. Bai. Bueno. Bai, baina Ibili. niri gustatzen zizten, bai. Niri gustatzen zizten Euskaldun puruk ez. Ni pixket bez Agustín García. García hartu dut. Amaz, ollatiarra, da Urtaza. aike burgalez. ¿Entiendes? Me gusta. Claro, ja. Gusta que esa mezcla hori neri. Euskaldun purue neunez neku Euskaldun purue. Orduan, beste gauze bat ezautzeko. Beste, Ya tiene su... Azkeneko galderie, honek ez dauko zer ikusi famili kontutaz da zer ez, baina beti galdetze deu, zegu beti izan ga bizket, Tramposos. ez, bai, Picantes. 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 Izan ja. Zein izen dan Jon, larrutan indezun toki Hori. arrarona. Hori zu falta ber, galdera hori. Esan nire zue, familia ziteitea entonzen, da familia bat. Zer harreman daukazu familiarekin, ona. Bueno, eta larrutan, ze. Ez que Hori familizek... Ba, esango izut, Sin más. bai, Donostian, hor Turriola parean badao taberna bat, holako kristalera batekin, Jesus. eta horko taberna, ez kristaleran, Hori da. hori delitua litzake igual. Komunien. Baina, komunetan bai, eta ez gaueko parranda zoro bat... Jai arrazaldin. Kafetxo bat hartu, eta ez dakit nola zeginen, ba, bueno, igual, Ya está. kafea, eta Ya ez dakit está. zentegoan kafe horrek, baina aktibatu egintun nolabait, eta hortxe, txaritu ginen atea jotzuten arte. Bueno, bestela ere ezken duken luze irango akaso, tartean nini itzelako, noski, Claro. eta beti hoten da hor. Zorduen, Monologo laburrak beti. Zurriola ondartza pareko kristalera dun taberna baten. Unberdetara. Hor komunetan. Komunetan. Poliki zetie, Deskubriu berdeuz eta Bai, taberna. bai. Bai, deskubriu berdeu. Zandakoa gero atea jotzuten, eta... Gero ya, bueno, Bon, rápido y seguro. bueno, Bai, ordura arte gu joka beraiek atea jotzuten arte. Politie. Oso Oixe, ondo. izate oso politie, me encanta. Bai, simbiosi bolita. Bai, sortu zenuten bai. komun hortan. Bueno, Antxo musu potolo bat. Eskerrik asko, agur. Agur. Bueno, zema jodan Antxon hemendik musu bat. Asko maite dugu Antxon, Bai, ez dakit zeba, baina oso muy cercano. Bai, eta ni Uste telebistan, mutil Bai. telebistan hasi nintzen nien, Gure kasan. behakin hasi nintzen baitare. Bai. Eta, bueno, geixo uki izen de telebistako nire rekorrido hontan Julenekin. Baina, Porque ni hasi nintzen gutarraken, eta gutarraken Juleren naz nintzen. Gero, gure kasan zeitxu nun, Julenekin zeitxu nun. Oin da hontan, gora bihotzaken honaiz, Julenekin. Osa, Julen izan da nire ez dut ETV-ko nire prototipue. laguntzaile. Bai, baina guztien zinen Antxonekin, hola beste asuntu batzuk itxen akordatzen. Ai, onkezturun gala bat behakin. Bai. Ondarribin. Eta badakuzte punto bat komun, Irun. hola, badakuzte buru, hola, bizke kuadramoroko, hola, badakuzte bat altua eta berzi txikixe, baina Zu ama, badakuzte oin- fondo moroko antzeko bat. Ama, zuan Bai. family kontuetek eiga laizketan, Bai. zaskotan, kurtzen duten bezala, gu jutega por las ramas esatena. Zuk, zure familitik zein antza esango zenukezu, deukezula. Nik, Bai, zuk. Fizikamente nagorena. Fizikamente. Ez, nagorek dauke zure antza. Bai, nagorek eta nik. Da Zuk? gero izateko posturia iban zuta nigea iguales. Bai. Dauko sensibilidade iguela, bios iguela, osea, sufrimiento iguela. Osea, Baina gero jendik ez dut ni fizikoki aitan iguala naizela. Zate, buru bai, buru kuadro hau bai. Buru kuadro, baina Betxu. beixen posturie, beixen zurik eta nerik igula die. Hau da aita. Bai, baina behi tristi dauzke honek. Honezko behi tristi, zu dauzko zen ere beixek. Bai. Hau dauko zure iguela. Beixe Nei dauzko ordie, nei... beixe dauzko zu neri. Ai, txika, askotan ze zaila dan zurekin Ez, hitzetia. neri dauzko zu beixek, ez kasi, claro. Oin hitzen lehiket? Bai. Vale. Askotan, ezatei be, bitxikietik, iban, zea, zure aitan iguela. Ni bilardin ikusten ere aita, Neri ya lo dauzko zu. siento esatie. Guapísimo da, baina ni guapo naiz. Diferenti, nezazuk, baina buru kuadro burue da iguela. Baina, claro, tú tienes más sesapil. Más Sesapil. Sesapil. Bueno, guk familixen noiz elkartzea. Ez- Jairo. Baina ez gure familixe. Baizik eta, en plan,
más allá. Aizpeketa hori gabonetan. Solo. Gabonetan punto, eta gero urte guztien ez da itzin ez da biken. Ostu ingea. Bai, Bai, eraiki intzanetik niretzat, da, neraiki junta dukezu jongo iso familisek. Nera lasai, libre. Bai, bueno, edadekin, aizpek esan zin. Hombre, es que a ver, gure familia... Nera aizpek esan zin, A ver, eskondu vamos a ver. ginenin. A ver, va. Maite, ya hemos creado otras familias. Da gure relazioa diferente izangoa. Niri horrek eman zin, kriston peni. Ez da aizpe izangoa beti, aizpe. Bueno, baina gero alde bat... Beste familia bat sortu Ya está, arren. esan duxe Iban, buka. ala da, ikutxun? Vale. Eskala da? Bai. Zer pentsatzen zu? Ni pentsatzetena da, dauketela oinatin famili bat, Ja, hotza die. Di oinatik Osea, zako txok hotzak. ni, karo, zuzea asko jarra. Angelaus. Zuzea asko jarra. Eta aita da oinatiarra. Hori da. Oinatin daukeu beste famili bat. Amendik, bueno, besarka da hundi bat oinati. Hori da, maravilloso. Baina, bueno, aizu matxe ditxo. Ondo, tematekea. Bai. Oh, maju die. Esango batzu diedana. Maju izalau. Claro que sí. Juntatzen gehan ni, notegia. Oso ondo, pospozik. Bueno, zu asko zarratze zinen, Lehena niñatin. Bai. Azarroi calnitzen. Mosqueo, solía ver, ¿de qué? ¿El turrón? ¿Quién parte el turrón? En la ¿Quién mesa? parte los bombones? Maxen? Inorrekin nintzen azarratzen ni? Zea. A ver, zehaz arreklasi zetezin, Zu. a ver. Esan, konejue. Beti otea familidanetan, Inez akordatzen? pertsona bat, generatzeuna pixket maiko konflikto hori. Gamonetan. Jarri, zetokiten jarri. Utziko izu bukatzen esan dixe. Que no me Beti acuerdo. eta familidanetan konfliktu sortzeuen persona bat. Kasu hontan, persona hori zehazzu. Gaur, eskarraki jaiki da. Ez egixe da. Gezurre. Beti, Paskai, eo afai familia Ez. banetan, Ez. azarre bukatzezu bat ematekin. Ez, ez bukatzen, jendi zartzea nerekin. Ah. Nerekin zartzea. Eta zu etzea Tinton nizon. Hortuen defendiuken naiz. Ni persona bat zartzen baldiman kulpei gabe, ni gonez defendiu. Ba, ber, esan anodota bat pasauzana. Beti. Ez akordatzen? Bai. A ber, ze? Zergatik? Zure aizpen gizonakin, Pasatzea. zure gizonan arrebata anaisekin, Gezurre. zeinekin emateza ondona. Danakin ematen naiz ondo ni. Ni danakin ematen naiz ondo. Iban? Bueno, Vale. gu esan da geho, eta familiko trapuzardanak gordeta geho. Hala, Ibantzi. Bai. Hala. Oh. Bueno, hau da geho, goazen Euskal Herri osu ezai da hon zertzixo bat aurrera matea. Maiteren kontsultorioa. Maitaren konsultorioa. Bueno, maizute. Maitaren konsultorioa. Oh. Hala. Abein, bai. Hala, a ber, niri. Aizu, galderak itik aziratxi jendikalin. Bai, Bai, porque dira binen tokixen lanin, persona etortzen erana konsugu eskatzea. Iban, ez da konsultorio, amodiozko konsultorioa, baina da, konsulta bere bizimorun, dauzken problemak eta akazak ni soluzionatzeko. Beitu. Hau de marki hau izute. Ba, lehenengo hau dixua jauzaku, markie. kasu hontan, iraide, zestutik. Anda, kasualidadie. Zestutik iraide. Zestuko launek. Cuidao. A ver. Kaixo, iraide naiz. Tinderren aitzen naiz mutil laneskak zautzen, baino askotan jendiakin match-in idatzita ez diate erantzuten. Ta hainbeste indonazi zutenian, autoestiman ez dituan egiten. Zein berko nuke, gaizki sentitzeko? Tinderren, por ejemplo, ni enitzeke beliko nobixu bilatzen. Hori en principio. Ez, Anulazio asko sentitzen Chica. maituzu, ba, hondik utxixo. Con lo A ver, moderna. desesperatu emarko nuke. Hombre, igual un bat jauka urra juten izena. hor pasatzen da, horra. Bueno, hori da, ez da amano da, hola, praktiko da. Baina, claro. Antikoa diezea gauze batzutako, gero ez Bai, bas de moderna, arrozio dekuzu. bas de moderna, baina Bai. gero, Bai, celebri nahi, bai, Instagramen ez dauket, Tinderrez, baina, hombre, ez dauketeloko necesidade hamen asuntu da, iraide problemia dauke, ez daukela, ez dixo bera erantzuten. Ja, hori hotza da, hori ez da inber, a ber, Ghosting. segi insistitzen, nabaldi mozu Tinderren bilau, segiu bate kontestako izu. Nola izitea Tinderri, ban, ez da gero funtzionatzeuen. Ba, horra zatzen Zaizu. ezkitzu pertsonak, Bai, erretatu. arpeixek. Arpexek. Orduan, arpexek zuri gustatzen batzatzu pertsona hori, Taka. itxezu eskubide. Hori da. Ez batzatzu gustatzen, pasatzezu ezkerrea. Eta hoxe baldaki be, ireide, aidala, beitzen, hoxek, persona hoxek. Ikuste alde birein arpeixe. Bai, porque ireidek idatzin dixo, be? Ba, Orduan. pero, ez almaizue, ez baldimaizue, ezet, bueno, nahi du esan, ez dako bela gustau zure arpeixe. Bai, baina beste pertsoneak baitz esan dizu zuri. Pero luego, hasta hitzekin da ez dixo berantzuten. Jo, oso gizki, oso hori eikira, bertan hitz hori, ban, Gostin. Gostin ikide hori. Bai. Hori ezin da tolerau. Ez. Ezin da tolerau, benetan, eri matekian morroat,
persona batek horikie, ja. Bai, porque azkenin sentimendu gaztiko zaitzen. Bizi, Eixe. mundu hontan, azken alixe sentimendu gaita alde pena. batean agatzen. Eta sentimendu zan duen berditu. Arrozoie. Ze pertsonak sentimenduk eta Bai. sentimendu horiek zaitun, porque bestera, sentimenduk ibiltzale matio, hartuta bota, ezin du izan. Ezin da, hola, Eta hori, kitxo. persona hori torreko zako, el karma, torreko zako. El karma. Bigarna duizue, eneko, elorrixotik. Elorrio. Elorrik joko Carmentxu. Kaixo Maite, nieneko naz, elorri sokue, eta bueno, nire kasuen ondalagitzi jaizetan, mutil bategaz liau nintzen, gauza berotu egin zan, eta azkenin txistu bat bota osten arpeire kalentoiaz, ez? Nik esan hotzen olako gauzak eiatezela bape guztetan. Bueno, indalagitzi kostino da, barriro gelditu ginela eta kalentoiaz gauza bera pasabeakule, ez? Berak txistu bota osten eta niri eiaten bape guztau. Orduen ez dakitzelan gestiona unike kontu hau, eta zure laguntza eskertuko nuke asko. Mila esker. Txistu arpeire bota, txistu, saliva. Bai. Niri hijito bate botazin arpeire, no lo siento, hijito de verdad neskaba zan txistu arpeire botazin. Ozat, behin azten, ze desprezizio dan hori, osea, a ver. Baina, Persona hori zein da, Ez, txistu botatzeko arpeire. A ver, baina no entiendo. Baina, ama, pues... A ver, baina mutillo, a ver. Baina, ¿Qué pasa? igual, asuntu da hor, haidie praktikatzen... Zezue. Zezue. Txistu botarpeire. Karo. Qué desprecio. A ver, zer da Baina hori? batzuk... Calentamiento. Baina batzuk... Tortazo. Bai. A ver, ni txistu, a ver, nik hori ez duka aguantako, que nazka. Ez que gero baie, jendie dago raro asko, Ya, así da jartzia, da jendik ez dakit nola ya. Ez dakit. Asuntue. A ver, ya, Gestionado. no haya wea. No haya wea. Ja. Gauzi simple bat, con cariño itxie, gauze bat, alako erresa da, alako komplikatzie, ja, astu inda jendiei, ja zer dan, maitasune. Bai, Netzak galtzen nahi da. A ver, estropeatzen izate. Odun txistuak alde batela gabe ditu. Jo, baiaz. Bueno, ez dakite, ni neze opinatzen, ni galdetzen. Madre mía, ya que fuerte. Txistuak alde batea. Hombre, a ver, gauze Txubiaz doradas da asunto xedanak alde Jo, batea. bai, netza bai. Tortazo eta xedanak, a ver. Pues, bueno, Tirar nata y fresas y eso, bueno, oeto, ¿es? Hori bai. Tarta de fresas, bueno, todo lo que sea dulce. hori ez da guarrue. O sea, eso voy a ser probalako ikadenik, Ya, atzo ikusten laguneko zen pelikule bat, telebizizun primeran, eta grazioso izen zan. Andra bat, helduen ere moroko bat, nire peñoz pizke zarro zan, eta mutil guapo bat, ekartzezun itxea, paute dirue, paute, Bai. oso ondo zauen, Andra hori satisfazioak emateko. Porque, claro, gizona hilde zauken, eta gizonakin ikezun dana, venga, dana kronometrao. Resumen, ama. Nada, una mierda de relación. Una mierda de relación. En su mutil bat, otro tipo de sexo que le diera, que quería morir con un tipo de sexo distinto. En Rauri azkeni bere muru maikintzun. Betxo. Maikintzun, porque gizonarekin ez da sentitzen maikintzuten. Porque sentitzen un objeto. Objeto. Porque gizonarekin ez izan, todo cronometrado. Ya está, aquí te pillo, ya está, ya te hemos terminado, ya está. Y no lo hacía con cariño. Betxo. En Rauri ez maiteazune. Erresumena, Me sentí esango... muy identificada, la vida es así. Resumena esango Es que nuke vamos. dela, kasu hontan, ama, maitasune... Importante, Importante. Peño es trozo a trozo, cronometrado. Hoy son las 5 menos 10, hoy tenemos que hacer el amor. Takillo. Hola, es. Cariño. Bueno, honekin eta honengan beste aste batez hemen txebuko ditu gure esan berrako asunto danak. Desagogoea, ederki bota ditu bota berrekuk, eta pentsau deu ja bukatzie. Bai, gaurkoati ja indeula gaur une, Bai. eta ya está. Gusta joan berdeula, oera. Ja, gaur egin deu. Bai, gaur gure zerbitzu publiko aurrera eman deu. Ya está. Eta ja, espero deu zuen belarrexek eta asunto danak guztua gehatzi hau aiuta geho, eta hemen txikusuko geho Hori urra da. maztin. Guk indeu intenzio onakin, Beti. Zute? Beti. Beti. Eta ya está. Eta ya está. Importantia. Datorren astin berriz. Mañana más y mejor, Satiana. Datorren astin más y mejor. Bai, geixo eta hobeto. Hori da, Hala, hori da. ondo bizi. Hala, zute, jo, bizimo. Jupi!